Kaixo, Aber Solabarrieta eta nik etxoten kirolara tiro olimpiko egokitzu. Ni neuk ikusmen urritasuneakat. Eta azkaneko txapelketan niona zena izan da, ondala 10 egun, 10. Eta han lortu dugu Europako txapelketi, talde moure, pertsonal moure, eta 3 munduko rekord da 3 europeo. Azaldut zueten moure, nik takat ikusmen urritasune. Orduan zuek galdetuko zuen, eta zelaik apuntatezu? Bueno, nire egokitxasunak dauke parte bi. Batara, hause, kamari. Eta bestire, hause, bombilla bat infrarroju, eta honek bixaltzen dau argi seinale bat. Orduan, honek kamarik dauke software bat, reconocimiento de objetos alta velocidad, eta bihurtzen dau. Horrek bixaltzen daben argixe soinun. Orduan, zenbat eta amendik, zenbat eta urria jun, eta zenbat eta erdiragoa jun, soinu juten da zorrosten. Eta erdi izan zazenik, etxen gazta aldatu pitari. Orduan, dai 10 nazela. Eta aparte de hori entrenateko, hordakau, kamaratxu bat, maite jakitzen dau, zer erruetxe duten da zer nun faiate duten da dunez. Bueno, nire kirolin daz modalidade bi. Etzandaku te tentekaku. Etzandaku, ez da etzanda etxen. Etxen da. Mai bateaz, ikuste zuen moure, eta taburete bateaz, inungo apoio gaik, ez egaletan da ezatzin. Eta nire tiroteko posizioi, izango litzake hartu karabini, ukando bixak apoia amaxan, eta ja, blanku topa, eta tiro. Hau etxeko, erabiltzeot, korrea bat eta guante bat, ze bestela egin mintzu izango litzake. Eta, tentekako posizioi, izango litzake, neu ja tente, trajite gauza jantzi, txeixe bai, eta esatetzueten gure oso lezibure, ze hause dana enbide. Eta ja hemen izango litzake, erdixe topa, para, eta tiro. Neure kirolaina aurretik beti etxeot artikulazioik eta luzatu eta bizkat berotu. Ze kirolara, ez zen monarren kirolara, eta horren hon esplikako etxeot normalin zer etxoten. Lehenengo etxeot gaztenak gotxik berutz, eta etxeot kokoteko artikulazioik berotu. Hauen gero jutena zorbaldak berotzen. Gero ikusiko zuen mure oso garrantzitsu de. Nire tirun artikulazioik ondo diot. Ikuste zuen mure ez da bihar esagerau, baina egin biharrekule. Eta ondator zaiena. Hau etxako berrexo ondo bide. Eta on ja, listo, jantzite tirotea. Ona azalduko tzuet ze erropa berezi ibiltxioten. Hau erropi hau nik eta tiro olimpikokuk danok bardin ibiltzen dugu. Hau de txaketi, eta ara bastante gogorra, lehen esatzueten moure, posizioi oso okerra eranetik, lumbarrak eta zaintzeko, eta aparte, estabilidadi emoteko. Hau prakiben, mateixal bardinek ure, eta ikuste zuenez, gogorrara, ez da biune. Eta da bardin, estabilidadi eboteko, eta hau bastante gerriparin gehatzen da, neuk zona lumbarra zaintzeko.
Hain gogorrati zen, birri xateot, barruko erropak, arraskaraik ez etxeko, ze berau loneta baten mugukure. Orduan, barruko erropak jazteot, neuria azala manteniuteko. Eta azkanik, honen botak, berez izat izenak ikuste zuen mure, zuen egarre plano, neuri estabilidadi emoteko. Ze, gero, milimetro erdiko punto baten demon biru eta 10 metroa, orduan, launtza guztik oso ondo etorten di. Bueno, neska eta mutilak, azken finin gauzi kirola etxire, orduan, nire hemen mesure kirola etxi. Futbola eta saskibaloin aparte, baraz beste kirola asko, ez dizenak ezaunak. Garrantzitsuenak kirola etxire, venga, animo, kirola etxea.